Kaixo denoi, Jon Hernandez naiz eta antropologia feministaren moduloko irakaslea naiz, Magi Bulenekin batera. Modulo honetan bi aurkezpen dituzue. Alde batetik, Magi Bulenek egin du bere aurkezpentsoa gazteleraz eta orain nik nire egingo dut euskeraz. Berak egin du nolabait bere aurkezpenean modulo honen sarrera orokorra eta bertan batez ere zentratu da, eta moduloan bere zentratuko gea, generoaren kontzeptuan. Moduloan hasieran emandako materialean agertuko da generoaren kontzeptuarekin lotutako hainbat aspektu. Bere definizioa, bere ibilbidea, batez ere antropologia feministan izandako ibilbidea, eta ze nolako erabilera egiten ari gea gaur egun antropologia feministan genero aipatzen degunean. Gaur egun, Magi Bulenek azaldu duen moduan, batzuetan genero baino erabiltzen ari gera genero sistema. Eta bera oso ondo azaldu du bere aurkezpenean zertan datza kontzeptu hau. Baina modulo honetan badago nolabait esateko beste parte bat. Bigarren parte horretan ikusiko duguna da antropologia feminista orokorrean nola garatu da Euskal Herrian, Euskal antropologian, alegia. Bigarren parte honetan, teoriaz baino edo kontzeptuetaz baino, hori landu dugu lehenengo partean, zentratuko gea, ikerlanetan batez ere. Pixka bat ikusteko, planteamendu teoriko horiek, kontzeptu horiek nola aplikatu ditugu praktikan Euskal Herrian eta Euskal antropologian. Orduan egingo dugu ibilbide nolabait esateko historiko bat. Jakiteko nola sortzen da antropologia feminista Euskal Herrian, zenolako figurak topatzen ditugu, zenolako ikerlariak, zenolako irakasle eta pertsonak, eta baita ere zenolako gaiak jungea lantzen denboran zehar. Orduan, denaz kontatuko aurkezpen honetan, baina bai aipatu behar da, konparatzen badegu hori ez, antropologia feministaren sorrera gurean, eta antropologia feministaren sorrera munduan zehar ikusiko dugu pixka beranduago hasi zala gurean garatzen. Arrazoi, nik esango nuke, ezagu batengatik, ez? Ezaguna da frankismoak nolabait muga asko jarri zituela ez bakarri feminismoa garatzeko, baizik bestelako ideologiak eta gero praktikak ere. Orduan gurean antropologian ere orokorrean horre traban moduko bate aurkitzen dugu, antropologia garatzeko eta bereziki antropologia feminista eta baita ere Euskal Herrian. Orduan gurean, normalean hitz egiten dugunean antropologia feministari buruz, azten geha hitz egiten 80. hamarkadan. Momentu horretan, elkartzen dira hainbat pertsona, hemen Euskal Herrian eta batez ere Euskal Herriko Unibertsitatearen inguruan, azten direnak lantzen antropologia feminista. Eta hor, ezinbestekoa da aipatzea Teresa del Valle eta Teresa del Valleren inguruan mugitzen diren beste pertsona batzuk. Hor, lantalde bat osatzen da, eta 80. hamarkadan, erdialdean, martxan jartzen dute, deunen artean, ikerketa bat gaur egun erreferentea dana, Mujer Baska. Mujer Baska argitaratzen da 85. urtean, eta da ikerketa sendo eta potolo baten frutua. Guretzako gaur egun oraindik ere erreferentea dana. Askotan aipatuko dugu, eta gure materialean ere horrela agertzen da, Mujer Baska, esan deten moduan erreferentea dalako ez bakarrik hemen, Euskal Herrian, baita ere, estatu mailan. Hortik aurrera, zorionez, beste lan batzuk etorri ziren, eta gaur egun, gero eta antropologo gehiago daude, feminismoaren barruan ere ikerlan desberdinak egiten. Orduan, hasi ginen nolabait garatzen antropologia feminista 80. hamarkadan, eta apurka-apurka, mugimendu feministan gertatu den bezala, eta feminismo esango genuke instituzionalean gertatu den bezala, nik esango nuke lan hildoa jundira ugaritzen eta sendotzen. Lan gehienak edo lan asko azken urtetan, azkenengo hamarkadetan, zentratu dira, batez ere gizarte egituretan. Mujer Baskak egin zuen ekarpena, alde batetik nik uste dut, aipatu behar da, ekarpen bat dela
momentu hartan oraindik nahiko indarrean zegoen matriarkalismoaren ideia nolabait kritikatzea eta deseraikitzea, hori izan zen nolabait ekarpen bat, eta bestea izan zen saiatzea besterik gabe ikusten, zein zen momentu hartan euskal emakumeen egoera. Eta hortik tiraka, nik esango nuke, hurrengo urtetan, emakume desberdin, emakume edo feminista desberdin, jundiran aztertzen emakumeen egoera, eta, bestela, genero sistema, nola jundan garatzen Euskal Herrian eremu desberdinetan. Eta nik uste dut hori izan dela urteetan egin dugun lana. Eta hor lan eta gai desberdinak jundira jorratzen. Baita ere, ekonomiarekin lotuta, lamunduarekin lotuta, zaintzarekin lotuta, amatasunarekin lotuta, euskal kulturarekin lotuta. Orduan hor nik uste dut lan bat eginda, ikustarazteko eta aztertzeko emakumeen egoera arlo desberdinetan. Momentu honetan, jende gehiago dago lanean, eta ikerlerro berriak eta gai berriak ere planteatzen ari dira. Segurazki ez hain zentratuta egituretan, gizarte egituretan, hori ere bai, baina nik esango nuke planteamendu berriak, ikuspegi berriak eta gai berriak sortzen ari dira, beste maila batean, agian maila simbolikoagoan edo maila desberdin batean esango genuke. Adibidez, emozioen mundua garrantzia hartzen ari da, baita ere gorputza, Magibulenek ere aipatu duen moduan genero sistemaren parte ere badelako, eta bestelako gaiak, maitasun erromantikoa, esango genuke gai subjektiboagoak edo batzutan ere zailagoak abordatzeko. Baina erronka hori ere hartu du nolabait antropologia feminista, euskal antropologia feminista. Guzti honetaz hitz egingo dugu, edo aztertuko dugu gure moduloan, eta materialetan batez ere aipamenak eta erreferentziak topatuko dituzue. Zaila da, nolabait lan guztien garapena edo lan guztien azterketa egitea, baina gure helburua bazan erreferentzia horiek ematea, izenak eta ikerlanak beraiek. Eta printzipioz, nik uste dut, hor dituzuela pistak ja arakatzen hasteko eta batez ere ilusioarekin hasteko. Imaginatzen dut, egongo garela, plataforman eta bestela masterrean zehar. Eskerrik asko eta laster arte.